Euskal Pizkundea literatura eta kulturari lotuta erabiltzen den izena da, baina berez, aldi bateko gizarte mugimendu zabalagoa hartzen du. Nik uste Euskal Pizkundiak, dana da bat, baina arlo ezberdina ditu. Seguzan zulez, batetik dago arlo kulturala esan daigun, bai euskerien aldetik, bai literatura aldetik, eta gero bestalde batetik dago politika arlo esan dinkena. Abertzaletasunaren Pizkundia edo abertzaletasunaren indarra hartze bat. Bereiztu egiten ditugu, baina nik uste dana datorrela bat. Mila 1976, bigarren karlistada amaitu da eta forua galdu. Emaitzak ez zuen inor pozik utzi. Krisia etorri zan bai karlistentzat eta bai liberalentzat, forua galdu zirelata. Orduan, mehatzeak sortu ziren, edo deskubritu ziren, Bilboko errekaren ezkerraldean. Da hori dalata, immigrazio handie etorri zan Bizkaiera, Bilbora batez behin. Giro horretan, Sabino Aranak sortu eban abertzaletasuna. Lehenengo, bizkaitarrak dituziran, baina berez abertzaletasuna izen zan, eta izen zan Euskadi izenagaz, federazio bat sortzeko Euskal lurralde guztietan. Erromantizismoaren gerizpean kontzientzia berritu egin zen, herriaren eta kulturaren alde. Abertzaletasuna etzen berez sortu. Ezin dira ahaztu aurretik Manuel Larramendik, Agosti Xaok, Nafarroako Asoziazion Euskarak, Resurrekzion Maria Azkuek, Kirikinok eta beste askok egindako lanak. Horrek lurra landuta utzi zuen. Karlistada ostean, Pizkundia baino kontrako bat zan, ez da? Nik lurre jota gelditu zala, herri, lurre jota, foru galdu, hizkuntzia baioaku, momentu hortan sortzen da, Sabino Aranak tinon, ez da, lehenengo Bizkaia bere buru jabetza, Bizkaia, hasten da, gero zabaltzen da hori beste herrialdetara, ez da? Gero, esaten da, Nafarroa, Euskadi, Euskaldunen adardia da, ez da? Baina hor sortzen da. Nik uste dut dagoela, bata da momentu politiku bat, baina lehenengotan hori momentu politikoe oso gitxitsua zan, ez da? Nika egiten da esate baterako. Arratira joten badugu, amazortzian horrazten da movimentue. Lehen mundu gerraren ostean, Europan estaturik gabeko herriek euren nortasuna, folklorea eta hizkuntza estimatzen eta aldarrikatzen hasi ziren. Bizitasun handiko garaia dugu alderdi guztietan. Mugimendu politikoa da, baina era berean mugimendu globala. Bizitzako arlo guztiak hartzen dituena. Herri baten biztuera da. Hilda edo menperatuta dagoen herriaren biztuera. Horren erakusgarri da, aberri eguna ere, berpizkunde egunean ospatzea. Horren inguru beste movimentu ez supergoan ziren, Seminarioan bertan ez da. Zekaro, horre ezile izan, hau seminarioan sortu zan, seminarioan sortu zan, herrien sortu zan, hau da, nik uste sindikatuatan sortu zan, artean sortu zan, dibujoatan sortu zan, danean sortu zan. Politikan, abertzaletasunaren inguruan sortuko dira movimentu guztiekin, eta hor da, ikusi da ganera, movimentu hau ez dela partidista, eurak ez eren partidista modura ikusten, ez bada nazionala, hau da, komunidade bata, elkarte oso bata, herri oso bata horretan doiena.
Eta horretzi da, movimiento nazional bat, gaur egungo berbakin esateko modura esateko. Eta orduan, herri horrek daukozan, espresabide guztiak sartuko dira horretan. Bertoko ezaugarriakin eta bertorako egina. Ekonomian industrializazio prozesu bizia ematen ari da. Hiriak eta herri handiak jentez bete dira, baina lantegietara doan jentez. Ez baserrietako ez, ordurarteko moduan. Gizartean eragin zuzena izan zuen horrek. Lehenengo langile mugimenduak, sindikatuak eta orduntxe sortu ziren. Ela sindikatua 1911an. Politikan ere joera ezberdinak mamitu ziren. Arana Goiriren jarraitzaile abertzaleak alde batetik alderdi politiko baten inguruan batu ziren, giroak horretarako indarra emanda. Haren ekarpena izan zen kultura eta euskal kontzientzia proiektu politikora biltzea. Abertzaleak ez ezik, sozialistak ere elkartu ziren, Bizkaian batez ere, Pablo Iglesiasen inguruan. Alderdi politikoak finkatu eta hauteskundeetan eragin handia izan zuen horrek. Kultura esparruan deigarria da zenbat aldizkari argitaratzen ziren, ikuspegi, erakunde eta pentsaera guztietakoak. Hemen, aldizkarien artean, lehenengo sortu zen Bizkaitarra, Gipuzkoarra sortu zen bizitza gizio eukan, Arabarra sortu zen bizitza gizitxoago, Napartarra bai, baina gero horri batu, da Euskadi sortu zen, 14 edo 15 edo holako baten, Da Euskadi izin zen apurbet, abertzaletasunaren egunkari, ez da? Katalunian gertatu zen moduan, abadeen artean ere igartzen da giroaren eragina. Jangoiko zalea aldizkaria dugu horren erakusleetako bat. Seminarioan, Gasteizen bakarrik eban, seminarioan nauzien sortu zen beste movimentua. Modu oso txiki, Zer, gero, hemetik ikusi gero handio direktora. Zan, esan da, esan da, Don Jose Miguel Iritambor. Zer, ez egon ezer. Abade gazte bideo zirean, Don Jose Miguel Baranderan, eta Don Manuel Lekona, batek euskarari motzen, da beste gehiago etnografia eta arkeologiari, eta hor sortu zen, aldizkari bat eta talde bat. Taldea, idazle talde bat sortu zen Kardaberatz, eta ikertzaile mundu bat sortu zen Eusko Folklore. Karo, gugu zen gonke, hau talde txigizan, bai, oso zubra, honik hartu unean egon zirean, Europako movimentu guztiak. Da nik dut hori da gauza bat kontutan hartu da, dara, hau bizkundea esan izin, hola, honek arerioa beti izan da, honek geok, hori lotuta egon zirean, bai Frantzian, bai Alemanian, bai Irlandan, bai Italian, egon zirean movimentu. Ordukoa dira irratiko euskarazko lehenengo saioak. Euskarazko irratia sortzen da belaunaldi honekin, eta belaunaldi honek eragiten du. Sortzen da gainea garaiz, eta sortzen da garaiz, esan nahi du, lehendabiziko irratia Euskal Herrian 25ean zabaltzen da, 25ean bertan lehendabiziko hitz batzuk entzuten dira euskeraz, eta zehozer egiten da. Baina 32an hasten dira martxoaren 2an hain zuzen, hasten dira ja euskal irratia eginez, euskal irratsaioak eginez. Horren atzean, zeintzu daude, lehen filan azaltzen direnak gizonezkoa dira. Eta gizonezko horiek dira, bi oso importantea direnak, Joseba Zubimendi eta Ander Arcelus Luzear. Baina horren inguruan eta hoiei auspo emanez eta indarra emanez daude alde batetik Pizkundeko Aitzolbera,
Lauaxeta, Lizardi, mugimendu guzti hori, eta baita ere, hizkundeko emakumezkoak eta belaunaldi guzti hori. Talde eta elkarte asko sortu ziren. Mendigo xaliak, pospolinak, emakume abertzale batza, eusko gaztedilla. Euskal kulturaren alde egitea zen denen helburua. Hemen, herri bat dagoela sinetsi eta hori erakusteko. Batzoki eta herri gehienetan zeuden antzerki taldeak eta antzespen asko eta asko egiten ziren. Kulturari dagokionez, Euskal ikaskuntzen lehenengo kongresua mugarri izan zen. 1918an egin zen Euskal ikaskuntzen lehenengo kongresua Oñatin. Eta hori oso garrantzitsua izan zen kulturako alderdi askotan. Kasureko hortik sortu zen Eusko ikaskuntza erakundea bera. Eta Eusko ikaskuntzaren haritik, hizkuntza gaietarako kasureko urte berean sortu zen Euskaltzaindia. Gainera Eusko ikaskuntzak ipini basan martxan argitaratzen hasi zen aldizkari oso garrantzitsu bi. Anuario de Eusko Folklore, alde batetik, folklore, etnografia, antropologia gaietarako, eta Revista Internacional de Estudios Vascos, Euskal hizkuntza, literatura, kultura gaietarako. Bultzada horrek eragin zuen unibertsitatea sortzeko asmoa ere, naiz eta gero gauzatu ez. Deustu bauan unibertsitate bat, baina naizan unibertsitate publiko bat Euskal Herrian sortutako eta Euskal Herriari berai begira egoana, egongo zana, bertoko kulturia indartzeko eta kanpora urtetek, hemendik urtetek modura bertoko mutilak orduan, neskak horren beste ziakoten unibertsitatea. Hezkuntzari garrantzi handia ematen zioten, herriak aurrera egingo bazuen. Abertzaleak Bizkaiko Foru Aldundira heldu orduan, haien erronkarik handienetako bat ume guztiak eskolatzea izan zen. 1919 aurrera, auzo eskolen sarea eratu zuten, heziketa ume guztien gana eramateko helburuaz. Irakasleak eskolak euskaraz emateko trebatu behar izan zituzten, eta eskola liburuak eta materialak euskaraz sortu. Musikaren esparruan kantutegi tradizionala batzen eta ikertzen lan handia egin zuten Resurrección Maria Azkuek eta Aita Donostiak, herri musikari prestigioa eta entzute handia emanez. Horren oihartzuna nabarmen ageri da sortzaile berrien lanetan, adibidez, Jesus Guridi, Jesus Aranberri eta Jose Mari Usandizagaren konposizioetan. Arkitekturan estilo eklektikoko eraikinak ordukoak dira. Bilbon kasurako Smith arkitektoaren lanak, Indatzu Goikoa, Erdikoa eta Bekoa ditugu adibiderik argienak. Baina ez daude eskutatuta ez. Gran Biako eraikinik ikusgarrien atira. Neguriko zenbait jauregi ere estilo bereko eraikuntza modernoa atira. Atzerrian, sasoi horretan egiten direnen parekoak, beti ere, berritasunok hemengora egokituta. Bilboko enzaintzeko hainbat eraikin garai hortako dira. Eta ez bakarrik Bilbon, ez badabe Euskal Herri osoan, baina hemen inguruan gehien ordukoa dira esate bateko eraikin razionalista gehienak. Adibidez, Bermeoko batzokia. Bermeoko batzokia da, sarritan leporatu zientzako abertzaletasunari eta loraldi honeri, baserrera begira dauzela, atzerako jadiezela, eta ikusti besterik ez dago, eraikin hori zein moderno ezian erakusteko. Ez bakarrik oskola, ez bakarrik eraikina bera, ezke barruan, gero, eingo diran, margostuko diran pinturak eta dira momentu horretan Euskal Herrian eta esan daigun, Europa guztian aintzindarrezian pintore batzuk egindako lanak dira. Ez dira bat pebe atzerakoiak, alderantziz dira moderno, puntaren puntan da osenak. Mila 1931 onartu zen emakumeek botoa eman ahal izatea. Horrek boto asko jarri zituen jokoan.
Hori dela eta, emakumeak eurak hasi ziren politikan eragiten, mitinak egiten, elkarteak sortzen, lantegietan eta sindikatuetan sartzen. Ordura arte ez bezalako presentzia hartu zuten gizarteko hainbat esparrutan. Bizkaian, Dolores Ibarruri, La Pasionaria mehatzaldean eta eskerraldean indar handia hartzen hasi zen. Abertzaleen artean ere, eragile politiko bihurtu ziren emakumeak. Maria Teresa Zabala eta Teresa Azkue izeko ilobak eta Sorne Unzueta emakume abertzale batzako karguetan eta mitinlari ibilitakoa tira. Polixene Trabuduak eta Aide Agirrek entzute handia hartu zuten manifestazioak eratu eta kartzelan sartu zituztelako. Polixene, Aide eta Balendine Albizu Zumaiarra gogoan hartuta, honetara deskribatzen ditu Eli Garmendiak. Hiru emakumeok hasteko plazandrek izan ziren. Plazandrek, Aide eta Polixene mitinlarik izan zielako, gerraurre hartan, jeltzaleen mitinlarik izan ziren, eta horrezaz gain, baita idazlek ere, kolaboratzaileek jagi aldizkari behintzat, Euskadin ere bai, eta, batez ere, Polixene izan zen gainera, hori, idazle, azpimarragarria. Bai ordun eta baita gerora ere. Bestalde Polixene, zera zen, sondikako ikastolako andereña. Lehenengo ikastolako andereña. Hau, egin ahal izan bazuten, zanatze gabe, hor dago antolaketa bat, eta da, emakume hartzale batza. 1992 sortua, eta, emakumeen ekintza sozial eta politikoa bideratzeko sortutakoa alderdi jeltzaletik. Euskal Pizkundea mugimenduaren beste ezaugarri bat hiritarra izatea da. Bizkaian kasurako eraginik handiena Bilbon izan zuen. Ibai inguruan suspertu zen gehien euskal kulturarako giroa. Baina zentru izango da, Bilbo errekau. Hori da movimentu oso urbanua da. Ez da basar mundua sartuko da arduraz asko, baina kaleko movimentua eta guzti hau. Kaleko movimentua eta kalian sortutako eta kalerako inakua. Gero, zabalduko dela beste guztira, baina kalekua da. Dena dela, Euskal Pizkundea esaten den garaiaren barruan, goraberak egon ziren. Horreten bat egon zan, Primo de Riveraren estatu kolpea eta denosteko diktadura bitartean. Izan zen, 1923-tik 30 bitartean. Hor euskal kultura, gaia, Pizkundeko movimentu guztia, eten egin zen goiti bera sustarretatik. Baina gero horren ostean, 1931-tik aurrera, Bigarren Errepublika etorri zen, eta denbora horretan Pizkundea barriro bete-betean zabaldu zen, baina horrepe irauneban gerrar arte, 1956 arte. Azpian zegoena proiektu nazionala zen. Hori ulertzeko gogoan hartu behar dugu gizon bat. Eragile, ideologo, antolatzaile, sortzaile. Jose Aristimuño, Aitzol, esparru guztietan izan zuen eragina. Jakintza aldizkaria sortu zuen, Eusko Olerki egunak eratu. Asko indartu zuen gure idazleen sorkuntza eta ordukoa dugu, neurri batean behintzat, gure lehenengo euskal literatura. Lizardi, Lauaxeta, Horixe eta beste idazle askoren artean, euskarazko literatura ordurarteko mailarik onenera eraman zuten. Hain zuzen ere, Aitzolentzako romantizismoaren ideia bat jarraituz, poetak zirelako herriaren kontzientziaren piztaileak. Bueno, ez dakit, hain zuzen gertatu zenik, Aitzolek azaltzen duen, ez hain zuzenik gertatu zenik, baina Aitzolek bai pentsatzen zuela ideia idealista bat jarraituz kulturaren bidez, eta poetak ziren kulturaren oinarriak, neurri batetan, poesiaren bidez, gertatuko zola herriaren kontzientziaren pizkunde prozesu.
Idazleen kasuan ere, ezin dira alderdi politikoa eta literarioa banandu, lotuta daude. Lauaxeta da gehien nabarmendu zena Bizkaian. Kazetari lana, kulturaren bultzatzailea, politikan eragina, eta 1995 urtean, Aitzolen beste bide bateri jarraituz, Aitzolek bultzatzen du herri poesiatik hurbil dagoen poesia errezago bat, argitaratzen da, Arratz beran ditutako liburua, poesia liburua. Lora bilan eskea, larrarantzadua, bera, loretan lore korengua. Haien emaitia zelaiko galpidia, luratik itxundator, itxun bai neskia. Minez dozu barrena negarrez bilotza, bilotz barruan dozu arantza zorrotza. Ene gaixua, ilun dozu gogua, zeure matrai lorea, zimenduaz dua. Lora bilan eskea larrarantza dua, lora bila joatian, galdu dau gogua. Ene maitia, zelako galpidia, loretan lorezanak, galdu dau beria. Emakumezko bizkaitarren artean, Errose Bustintza Mañarikok Euskadi egunkarian herriko kontakizun, tradizio eta berri asko zabaldu zituen. Berak batzen ditu alde batetik esaera zaharrak. Bestetik batzen ditu kantutegiari dagokiozan zerak. Kopla, Santa Eske kopla, dantza kopla, balada bai. Orduan da alde batetik kronista, alde batetik da, beste alde batetik da zera, biltzaile zehatza, baina ipuinen munduan, berak herriko argumentuak hartzen ditu oinarritzat, berak bere ustez literatura ederrago bat egiteko. Andraskoen artean ezin da aipatu barik utzi, Zorne Unzueta, Utarsuz. Auzo eskoletan irakasle, emakume abertzale batzako kide, eta idazle izan zen. Gerora, 1987an, haren lan guztiak bilduta argitaratu ziren. Utarsuz ez izena agertzen zen idazle moduen, piktore moduen, eta idatzi eban batez be olerkiek. Prosasko goza batzuk idatzi ebazan, bera maestra izinekoa zan, emakume abertzale bat zan bai bilie, eta hori dana bere literaturara dator eta literatura da bere jardueretako bat. Bere idatzietan asko agertzen da sasoi horretako bere ekintzaile isikerea. Alde batetik asko agertzen da andratasuna edo emakume kontu hori ez da, emakumeak direla baloren transmisoreak, umeak eta gizona eta jagoteko ardurea dekiela, baina aldi berean da orduko andraskoari deia egiten dutzie eurepe gizartera urtetako eta gizarteko gaietan sartzeko eta ekintzaile izateko eta ez egoteko etxean bakarrik sartute, ezta? Orduan horrek erabietako mezuek agertzen dire bere idatzietan. Estilo aldetik ikusten da bere denporako beste idazlan eta beste idazleen ezaugarriak agertzen dituela. Bai hizkuntza literario aldetik, irudiek egiteko modue, bai hizkuntza bera orduko Sabino Aranaren jarraitzaile biren aldetik eta alde horretatik bere garaian bete-betean kokatuta dago. Itxartu, Eusko Alabea. Hortzia garbi eta ostin dakusku. Sorkaldean argigorri biguntxua zabalduten hasi da. Itxartu, Eusko Alabea, jagiba emakumea. Euskadi geure berria da arrotzaren jokua. Oinartean, ilunpetan dan olo egon garata, bere negar, sotin, oiu mingotzak entzun baga. Denera edatu zen haize berriaren egarria. Euskal Herria euskal hizkuntza, euskal kultura nahi zituzten. Hala ere, euskaraz eta hemengo kutsua eman arren, ederzaleak ziren eta modernoak,
orduko inguruko herrialdeetako joerak ezagutzen zituzten. Baina, arrantz beran, ikuste baduzu edizioa bera da, oso ederra, gauzak honek gure izan egin, ez bakarrik euskaraz, baita euskaraz eta eder munduen. Halako giro biziaren ostean aldiz, etena etorri zen. Fruturik onenak emateko zirela, gerra zibilak asmo guztiak bertan bera utzi zituen. Hasita zeuden egitasmoak moztu eta debekatu zituzten. Pizkundea etzen bete-betean osatu. Gerra ostea ere luzea izan zen, baina aurreko sustarra etzen guztiz amatatu. Francoren diktaduraren ondorengo urteak ezin dira ulertu pizkundeko mugimenduari erreparatu gabe. Orduan ereindako hasiak eragin handia izan zuen 60ko hamarkadatik aurrerako euskalgintzan. Ikastolak, euskararen batasuna, euskalduntze alfabetatzea, alderdi abertzaleak, euskal literatura, unibertsitatea, herri erakundeak, kantagintza berria. Izotzak estalitako soroetako hasien modura, 20. mendeko euskal pizkundea, eguzkiaren izpien epelaren zain uzkurtu zen. Eguraldi nahasiagatik ere, lurra ongarrituta zegoen, eta hasia lo, ez hilik.